Gaur San Roke eguna, gaur ez da San Roke eguna, gaur da berakatze eguna. Eta, bueno, Laudioko jaietako bigarren txampa hasi da jadanik, eta ez dakigu ze topatuko dugun, zaian jendeak sekulako ajea dauka, edo nagia, ea protagonistek zer esaten diguten. Jaietako bigarren txampan murgildu gara jadanik, eta hasten dugu nolabaiteko tradizioarekin, zein da tradizio hori? Bai, Untzueta dantza taldeak berreskuratutako tradizio honetan, garrafa egiten dugu zarren egoitzean, beraiekin bigarren txanda hau hasteko, beraiekin apur bat dantzatu eta gero herrian zehar kale jirarekin goaz, garrafa banatzen eta dantzatzen. Eta, bueno, beste urte batzuetan enparantzan soka egin ohi dugu, han agurra dantzatu eta gero guztiok batera ja herri baskarirago. Bueno, eta tradizioari eutsita gaur garrafa prestatu duzu, garrafa gutxi geratzen da, ez? Badago beste bat. Bueno, ondo hornituta zaudete. Ze jarri diozue, ze osa ditu garrafa honek? Baina bestea txikiago bada, honek 24 litro ditu, besteak 18. Bueno, orduan ja eman diozue egur nahiko txo, ez? Bueno, bai, apur bat. Baina gehiena pitzarretan dago, Eden gabe oraindik. Eta garrafa ere nagusien artean manatzen duzu edo ez da sartzen euren dietan? Gaur jaieguna denez gehienek eszepzioa egiten dute eta baimena izan ohi dute pastita batzuk jateko eta garrafa apur bat edateko. Orduan jaiak hartzen duzu, nagusien egoitzara? Bai, hori da gure asmoa. Baldarrekeko talde diplomatikoarekin gaude, harreman guztiak eramaten dituena. Bigarren txampa, hasi da, zelan hartzen duzue, ajea, gogoak nola hartzen duzue? Bueno, ondo, aurten gainera pizka bat desberdina, egon behar gara iaia akto guztietan eta ondo, con ganas. Eta hori, esan dakoa, zein da Laudioko garrafaren sekretua? Ez dakigu. Bueno, garrafa izeneko liburu bat badago eta, hantxe dana grituta dago, baina guk beste zehose botatzen dugu, gure erara egiten dugu. Eta zein da zuen ukitu magikoa, edo daukazuena botatzen duzu? Bueno, gutxi gara bera urtero botatzen dugu gauza berbera, baina bitan banatzen dugunez, seguraski bat geratuko da apur bat gozoago, bestea apur bat mikatzago, hori egunaren arabera. Eta uste duzue bukatuko duzuela edo? Gehienetan plaza heltzean, bai, badago agortuta. Berakatze egunean, zein da zuen plan nagusia? Baldarrak ez dauka inoz planik egiten, baina jungo gara Baskaltzera, gero ez dakit, orain dago kale jira bat, saiatzen gara akto guztietan izaten. Eta beste urte batzuetan goizeko ekintzak jaten dituzue edo nola egiten duzue? Bai, gure betiko ekintza izan da 12etan poteak hartzea, ez da la comida, eta aurten pizkat ezberdina izan behar da, baina bai. Oso ondo, eta zelan dara mazue plan aldaketa, agian gibelak eskertzen dizu, ez? Bai, hori, baina ja izan gara, el desayuno, tal... Aurreratu duzue. Bai, hori beti egiten dugu, bai.